Egun eta eskerrik asko etortzeagatik. Urtearen azken egun hauetan kezkatzen gaituzten zenbait kontu zuekin partekatu nahiko genituzke. Besteak beste Kutxa Fundazioak Aiesaren erosketa bertan behera utzi izanak benetan larritzen gaitu. Besteak beste Parteren Ibermática Gipuzkoan sortua eta errotua izanik iruditzen zitzaigulako operazio honek azken urteetan izan duen egoera irauli zezakeela eta egokia izan zitekeela eta Ibermática izan zitekeela punta-puntako industria bat benetan inbertsioak eta goi mailako inbertsioak egiten baldin bazaizkio, baina Gipuzkoak ez du ahotsik izango hala erabaki dutelako bertako egite politiko eta finantzarioak ere, ezta? Euskal Herria Bildun beti azpimarratu izan dugu eta beti esan izan dugu gobernuek politika proaktiboak egin behar dituztela enpresen errotzeak bermatzeko eta horretan saiatu izan gera beti eta horretan jarraituko dugu lanean ere ez. Beste alde batetik iruditzen zaigu Eusko Alderdi Jeltzalea mezu kontrajarriak ematen ari dela, Radaldes lehendakariak dioen bitartean esku hartze hori ongi ikusten duela, Gipuzkoako PNV-k ezetz dio. Eta guri hori ulergaitza iruditzen zaigu. Mikel Jauregik bere aldetik dio, oraindik ere onbideratu daitekeela egoera, eta guk horrela izatea nahiko genuke, iruditzen zaigulako esan bezala, dagokion inbertsioarekin izan daitekeela Gipuzkoan errotutako eta Gipuzkoan egoera ekonomiko honetan eta egoera honetan garrantzitsua izan daitekeen enpresa bat ikusten dugu. Eusko Alderdi Jeltzalea anbiziorik gabe ikusten dugu oso inertziarekin jokatuz eta kasu batzutan baita utzikeriaz ere betiko horretan ari dela. Eta besteak beste gaur Hondarrabira etorri gara, Hondarrabitik ere azken egunetan kezkatzen gaituzten albisteak jaso ditugulako, ez? Eta izuzen ere hizketan ari naiz Zaldun Bordako makro outlet horren inguruan eta hemengo alkateoi izandako Kerejeta jaunaren inguruan, ezta iruditzen zaigu lagunkoikotasunak, entxufismoak, ate birakariak etika politikotik kanpo egon behar dutela, etika politikoak beste zerbait eskatzen duela eta eskatzen duela herritarren mesedetan lan egitea, ez? Orain, outlet horren bultzatzaileek udalari 14 milioi eskatzen dizkiote, 14 milioi horiek herritarren bizkarteratuko dira. Eta herritarrak egiten dira haserretu eta herritarrak egiten dira desafektatu. Guk esaten duguna da, ate birakariek, entxufismoak eta lagunkoitasunak erabat egon behar dutela politikatik kanpo eta guk horretan jarraituko dugula lanean, ez? Esaten dugunean zero korrupzio edo zero ate birakari horretan azpimarra jarri nahi dugu eta horretan jarraituko dugula lanean.